Ixiar Garzia naiz, artista eta bitartekari kulturala. Nere artea eta nere lanaren oinarria beti izan dira pertsonak eta pertsonen arteko harremanak. Pertsonak daukagun gaitasuna bizitza, esperientzia emozionanteago bat bihurtzeko, ez? Eta eguneroko erronkei erantzuteko, ez? Espazioak ere nola eragiten duen pertsonengan, baldintza materialak eta inmaterialak nola eragiten duten. Hori da nire lan esparrua. Oso azkar pasatu nintzen lanketa plastikoago batetik, nolabait inmaterialagoa zen lanketa batera, ez? Esperientzia artistikoak sortzera. Ni neu bihurtu nintzen nire nolabaiteko tresna. Ni momentutan, egoera konkretutan, ze ekarpen egin ditzakedan, ez? Hainbat proiektu sortu ditut interkulturalitatea eta elkarbizitza garatzeko. Umorea, jolasa, egunerokotasuneko esperientzia horiek beti eduki ditut oso presente proiektu horietan. Bizi esperientzia oroigarriak sortzea zan niretzako klabea, ez? Eta hortik, badibidez, kultura desberdinetako jendea elkarrekin topatu, elkarrekin esperientzia bat bizitu, ahalik eta normaltasun gehienarekin, ez? Nolabait esan ez, esperientzia artifizialak sortu gabe, ez? Guztientzako nolabait gozagarriak diren uneak sortuz, ez? Horietako bat euskara showa izan zen. Beste ekimenen artean niretzako badago bat oso berezia jetlag deitzen dana. Bilboko udalak eskatu zigun bere garaian gazteentzako abenduko egunetarako entretenimendu esperientzia bat, eta guk proposatu genuen nolabait gaitasun kritiko eta ezagutza areagotzeko esperientzia bat, ez? Jetlag Bilbo sortu genuen, eta ideia zen egun batzutan zehar munduko 5 hiriburutako esperientzia artistiko eta urbanoak erakustea, ez? Eta hirian bertan zeuden gazteek esperientzia horiekin jadanik zeuzkaten harremanak ere aurkeztea eta elkarlanak areagotzea. Esperientzia hauek danak dimentsio handia hartzen zuten, ez? Eta hortik ikusten nuen ere ze potentea zen, hori, nolabait sorkuntza dimentsio handitara eramatea, ez? Benetan sortzen direlako edo gaitasuna daukagulako pertsonentzako oroigarriak eta ikaskuntza esperientziak direnak sortzeko. Egia da ere oso neketsua dela horrelako prozesuak aurrera eramatea, ez? Batez ere nik bizitzen ditudan intensidadearekin, ez? Administrazioek dauzkaten ritmoak eta tempoak beste batzuk direlako, ez? Eta askotan gertatzen dalako esperientzia batek bizi hartzen dunean, erabaki politiko batek bertan bera usten dula ekimena, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin, eta hori dana onartzea behin eta berriro niretzako batzutan oso zaila izaten da, baina aldi berean ere oso estimulantea, indar asko ematen dit aurrera jarraitzeko eta hori nolabait hobetzeko esperientziak asmatzera, ez? Gaur egun artista eta kultura eragilei laguntzen nabil beraien proiektuak garatzen eta esperientzia iraunkorrak egiten denboran zehar, ez? Nola zaindu berriro ere baldintza horiek sorkuntza individual eta kolektiborako, eta nola ere zilegitasun hori lortu, kulturak behar duen zilegitasun hori lortu.
momentu batean gelditu nahi izan nun, eta ikerketa bat hasi, ez? Soft izan zen prozesu hori. Hainbat artistekin batera sorkuntzaren garapenerako lagungarriak diren baldintza horien hausnarketan, ez? Kulturari begira ere asko arduratzen dit gaur egun ze baldintza dauzkagun, ez? Sorkuntza artistikoak eta kulturalak beraien espazioa izan desaten eta hasi daitezen eta zilegitasun guzti hori lortu desaten, ez? Oso balio handiko lanketak direlako bizitzaz esperientzia intentsuago bat egiteko, ez? Eta ikaskuntza potenteagoak eukitzeko ere. Gaur egun hainbat prozesutan parte hartzen dut, parte hartzea sustatzeko lagungarriak diren esperientziak sortzen ditut. Asko gustatzen zait adin desberdinetako pertsonekin lan egitea eta elkarrekin sortzea, ez? Eta individualki ere hausnarketa bat egitea ikusteko zeintzuk diren bakoitzaren potentziak, ez? Eta noraino eraman ditzazkegun. Eta taldearen barruan ere nola garatu daitezkeen individualidade horiek, ez? Iaz erronka bat jarri nion ere gorputzari, irudikatze lan hori egunerokotasunean presenteago eukitzeko. Eta egunean zuhaitz bat marraztu nuen. Nahi dut nire egunerokotasunean ilustrazioak tarte handiagoa hartzea. Eta nahi dut arte lanekin eta arte sorkuntzekin denbora tarte gehiago izan nire egunerokotasunean. Asko disfrutatzen dute arte sorkuntza horrekin. Eta konfinamenduak eman didan aukeretako bat hori izan da, ez? Nire desioa da mantentzea. Mintzat oreka hori. Ez adila lan guztia nolabait intelektuala izan, ez? Behar dut fisikoa, behar dut kontaktua, behar dut trazo horrek sortzen didan placer konkretu hori, ez? Asko disfrutatzen dut horrekin.